Bizitza erdia baino gehiago, lehendabizi atleta bezala, bai, gero txirrindulari bezala. Eta, bueno, ba, txirrindulari bezala gehiago sufritu dut, zeren eta hemen neguan egiten duen hotza eta hemengo kondizioak oso gogorrak izan dira azkeneko urtetan. Baina, bueno, ba, egia da azken urtetan ere prestatzailea kanpotarra izan dudala eta kanpoan egin ditudala nire prestaketak. Baina, bai, sekulako ordu piloa eta sekulako oroitzapen piloa dauzkatela hemen barruan. Ia nire bizitza erdi hemen pasatu dut, ez? Eta gila da, ba, leku hau ba, niretzako ba, oroigarri oso oso onak ditu, batez ere. Egia ere ba, ditu momentu txarrak eta entrenamentu txarrak egineko, baina orokorrean ba, lagunak, familia, nire bizitza guztia, ba, honen inguruan bizi izan dut eta niretzako ba, leku ba, unkigarri badala, ez? Hori, bai, bai. Ere, leire hemen ikusi nun. Nere semea hemen hasi ditu lehenengo ba, pausoak egiten korrika, saltoka, eta bueno, horrek ere ba, bueno, badauka nere, nere bizitzan ba, bueno, parte bat. Eta gila da, batez ere, dena mandit. Kendu, ba, igual azkeneko urte hauetan, kentzekotan ba igual nere familiarekin denbora gutxiago egotegatik, baina orokorrean ba eman bai. Kentzen dizu, baina nik kendu nahi izan ditudalako ere ordu horiek eta nere erabakia izan delako eta nere lana ondo egiteko pa horre suposatzen zuelako neukan denbora guztia ematea, gero gauza jaso ahal izateko, azkenean goi mailako kirola horrela da. Eta batzutan ba bueno, jasotzen dauzta eta beste batzutan ez nahi bezala. Slow Moon 3 sailkatzeko ez nuen inungo arazorik izan, eta han obsesioa edo helburua ba, domina bat bilatzea zen, ez? Baina, bueno, gero denborarekin jabetu ginen, ba, ez ginela Omnium proban oraindik domine jokuan egoteko baina prestatu, eta horretaz gain, nire maila fisikoa urte horretan ez zela izan nire onena, ez? Orduan, bueno, zen erabat garratza izan zen, momentu hura eta sentipen hura, eta lau urte hauetan eukidudan motivazio horik indartsuena izan da liberean, zeren ez nuen nahi, ez? Joku olimpiko batzuetatik joan eta hori gelditzea, ez? Zen ere oroitzapen bezala. Baina, bueno, ba, askotan ba, patua esaten den bezala horrelakoa da, eta oraingoan, ba, bueno, sailkapenean okertu ziren gauzak, eta, bueno, ba, bi urte hasieratik jakin izan nuen, zaila izango zela eta azkenean, no? Zaila gertatu izan da. Onartze hitz hori garrantzitsua da kirol baten, kirol goi mailako kirolari batentzat, batez ere ba hori onartzea batzutan ondo aterako zaizula eta beste batzutan gaizki. Ze zure ba bueno, limitean edo hortan zaudenean eta postu ba handia egiten dezunean, ba etxetik kanpo, prestaketan, orduak, familia guzti hori, ba bueno, asko uzten duzu horatzean, baina baita ere ba hori, ez? Apostu bada eta azkenean goi mailako kirolarietan askotan ba bueno, bai milesimak, bai segunduak, bai gauz oso txikiak ehuneko hori azkenean ba domina emate dizu edo laugarren postua lortzen duzu edo bosgarrena edo sailkatzen zea edo sailkatzen, ez? Orduan hori onartu behar da beti, ez? Azkenean goi mailako kirolariak emozio oso intentsoak bizitzen ditu. Egun batean dana ondo ateratzen da eta bueno, ba, agian gizarteak hor zeruraino eramaten zaitu, eta oker ateratzen denean ba, beraino eramaten zaituzte, eta zuk azkenean ikasten duzu baita ere zure bueno, pertsona bezala, kirolari bezala, ba, berdintasun batean, eta askotan ikasi behar duzu garaipenei eta porrotei, agian balio berdina ematen, ez? Hain gustatzen zait egiten dudan lan hori, azkenean nahiz eta gaizki egin, ba, horrengoan pentsatzen dut positiboki, ba, bueno, masoka ez, baina... Da zure gorputza eta zure burua gainditzeko nahi hori beti, ez? Eta zuk marka bat hobetzen duzu zuria eta batzuk agian pentsatu dezakete, ba, hor dago nire muga, eta zu beti zabiltz muga oraindik haratago egon behar da, ez? Orduan, kirolariak azkenean hori ez balin badakazu, ez duzu oso bide luzea egiten. Ma izatera zoaz. Bai.
beste, ez dakit, bai. Erronka polit bat. Pendiente neukan. Pendiente neukan zerbait zen, eta bueno, ba, beti goi mailako kirolak, ba, beti urruntzen zidan pixkat, helburu hortatik, zeren, bueno, ba, nire kasuan nire kirolak etxetik kanpo denbora piloa eramaten zidan, eta, bueno, ba, aurtengo plana, ez A plana etzan atera, ba, B-aren bina joan ginen, eta polita, horretan joan ginen polita da. Polita da, beste emozio batzuk, eta beste gauza batzuk dauzka. Nire semea da, nire jaio zanean, ba, maiatza batean jaio zan, nik aste balenago Europako kopa ba naukan, eta ez nakin ba, juteko nitzan edo ez, jaiotzeko momentu hori, azkenean Europako kopara jo nitzan, eta hiru egun geroago jaio zan. Eta gero, ba, hilabete eta gero, ba, munduko txapelketara prestatzen, ba, bueno, lehenen bidaia berak egin zuen hilabete batetik Madrila etorri zen. Osea, gehia, ba, bueno, eta zailtasun horiek baditu ez. Ez da erresa, niretzako eta gero batez ere emaztarentzako, bikotekiderentzako, ez ere azkenean, ba, bueno, zailtasuna ditu, ba, ba, mugitzeko, eta gauz bat gustatu zitzaidana batez ere nire semean edo ja zazpi urterekin kontzientzia zen beraitatxo konpetitzen zegola eta lehenengo animoak ematen zizkidan aita bezala, ez? Ben aitatxo animoa, ez? Baina orain dela hiru urte eta hori etzan hori gai, ez? Eta orduan, ba, bueno, gauz horiek bizi izaten ditut barrenetik eta gila da niretzako ba, ba, hori nahi izan dut, ere? Eta orduan lortu izan dut. Nik konturatu naiz, ba, bueno, ez, hasi nitzanetik an orain arte, ba, bueno, kriston informazio pila, ba, gauzak, ba, teknologia hobetu, ba, GPS-ak orain ja, ba, hori, ez, prestatzailea dago, ez dakit nun, zu zaude hemen, kontrolatu aliz, ez, gauz pila bat ondu du, eta informazio hori azkenean ere, ba, filtratu jakin izan behar da, ez, askotan, ba, nik azken urteetan sentsazioak eta ba, gauzo hien arabera ba, bueno, asko baloratu izan ditut beti, ez? Nire kasuan ere, ba, bueno, ba, iraupen edo lau orduko txapelketetan gauza asko gertatzen dira eta gauzo hiek azkenean ez bakarrik erlojuarekin kontrolatu ahal daiteke, ez? Sentsazioa gorputzak ezagutzea eta horrek azkenean ematen dizu ba, urteak eta bakoitzaren ba, bueno, gaitasun hori ba, propio eukitzea, pixkat ba, ezagutza hori eukitzeko. Ez? Gauza guztia zenbakiak jartzea eta ondo posizionatzea niretzat behintzat oso garrantzitsua izan da beti eta ikustea ba, goi elitea evoluzionatzen ari da puntu honetan eta ikustea zuk gaitasuna daukazun bate horietara joateko edo ez, ez? Orduan erabakiak hartzeko garaian eta zure forma eta egindako lana baloratzeko garaian nik egia esan gaur egun zentzugabea iruditzen zait goi mailan aritu nahi badezu gauza guzti horiek ez kuantifikatzea zeren eta zeuari zara, ez, aurkariei gauzako paritzen zeren mundu guztiak kontrolatzen ditu gaur egunean datu horiek. Kirolari bezala kontrolak asko eta askotan gustatuko litzaidakela, ez, guztioi egitea, ba, guztioi berdintasunean aritzeko. Baina gero gai horren barruan, ba, bueno, lehendabiziko kontrol bat egiten dizute, kontrol horiek ez dire, bat ere merkeak, ez, eta, bueno, ba, jabe informazioa eman genuen, aurduan nengoela, ba, federazioko medikoak ere bidali zuen uzira, ba, edo AEBSAT edo Espainiko dopina agentzira, ba, nire egoera zein zen, eta ia bigarrengo batean etorri zirenean, ba, ia iruditu zitzaidan, badirudi esategatik ez dakizen bat kontrol egin ditugu, ez, gure kirolariai jokuen aurretik, ba, badanak zaku berdinean ginela, ez, eta esango nazu, ba, aurduan dagoen emakume batek, ba, ze errekurtsoak botatzea iruditu zitzaidan momentuz. Eta bueno, etorri behar badut, etor daitezela, osea, etxean nago, esaten... Bueno, ez? Eske ez dakit nola esan, ez nuen nahi ikustea haserre nengoenik, baina nire harridura izan zen, esan, ez? Non dago muga edo, non... Bai, nire kasuan, nire kualitateak uste dut pistarako egokiagoa zirela, errepidean baino, eta gero, pixka balorazio bat eginda, ba, pistako txirrindularitza bai gizonezkoak, bai emakumezkoak, bai paritate aldetik genuzkan aukera berdinak, kondizio berdinak, eta errepidera gaur egun joaten balin bazara emakumezkoen txirrindularitza ulertuko duenik ez dago. Ez? Txirrindularitza profesionaltzat jotzen da eta profesionaletik dauka batek ematen duen guztia, ez jasotzen duela.
Orduan nik alde horretatik ez nuen denbora asko behar izan jabetzeko gai nintzela neukan guztia emateko, baina azkenean ematen nuen guzti horrek zentzu batekin izan behar zuela, ez? Orduan alde horretatik beti niretzat errepidea prestaketa moduan da pixkat burua libratzeko eta talde giroan egoteko eta hori asko lagundu zian, baina inoiz ez dut ikusi helburu bat bezala. Kirol batzuk probatu nuen, atletismoan ere saiatu nintzen beste gauzak probatzen, eta baina bueno, gaitasunak batez ere martxan eman zitzaizkidan, ez? Eta orduan hortik aurrera bueno, nire lehenengo emaitzak eta hor lortu izan ditun, eta hortik aurrera ja bueno, hor hasi nintzen. Ez dauka tola eta gero leno aipatu dizuan bezala, gustatzen hasi zitzaidan hori eta disfrutatzen hasi nintzen, eta horrek eraman ninduen gero nire gantzinistea eta gauzak esatea gaitasuna ditut, eta baina batez ere nire gan. Ez da gauz bat hola arraro izan du zen, igual hori erabakitzea, ez? Baina ez zen gauz bat hola... Nik kirolaria beti izango naiz, hori badakit, ez? Eta motxila hori beti izango dugu, ez? Azkenean esan duguna, ez? Hasieratik, ez? Gure bizitza erdia edo gehiago kirolean bizi izan dugu, ez? Eta pentsatzen dut kirola bezala, ez goi mailako kirola, bai kirola bezala beti danikan egingo dutela, eta nire ibilbide horrek utzi duna mantenduko dela kirolari bezala, ez goi mailakoa, eta ez esaten den bezala, gero beteranoa zarenean berriro, eta nire hori badakit kirolaria izango naiz, hori bai, kirolaria, eta kirolaz disfrutatuko dutela, bai familiarekin, lagunekin eta edozeinekin, ez, kirolari bezala, baina kirol, goi mailako kirolaria eta txapelketak egitea eta hori nik nire topea egin dut eta urte asko dira, eta gogoa daukat kirola disfrutatzea, baina beste erabatera, ez. Dela lau bostia bete modu batetara pentsatzen nun, orain desberdin pentsatzen dut eta hemendik bete batzutan ez dakin nola pentsatuko eten, baina garbi daukadana da, aurra jaiotzean nire burua gogotsu eta motivazioz ikusten badut, entrenatzea eta prestatzea, osea, ondo gogoa balin badut egingo dudala, eta nabaritzen badut, eta egindakoak egina direla ere, horrela xe onartuko dudala, beraz, ikusiko dugu.